Tomasek aitortu zidan argazki batekin ibiltzen zela kalean. Niri eman nahi zidala baina eninduela aurkitzen. Erakutsi egin zidan argazkia, 60ko hamarkadakoa zen zuri beltzean. Antxe ageri dira arrantza eskolan kursoa gainditu zutenak, erdi-erdian kapitaina, haren inguruan 27 ikasle. Gure aita bigarren lerroan dago gazte-gazte. Aitaren albo banatara daude Tomas eta aitaren lagun bat, Jon Akarregi. Ikusten aldozu zenbat ginen orduan eskolan, esan zidan Tomasek argazkia seinalatuz. Gaur egun ez dabil bakar bat be eskola horretan patroitza ikasten. Itsasoarekiko txikimendua azkar-azkar joan da galtzen. Gure aitaren belaunaldiko jendea irrikaz egoten zen 14 urte noiz izango itsasora joateko. Gazteagoak zirenean, barkuetara igon eta sare artean eskutatzen ziren, eta txalupa itsasoan zegoenean ateratzen ziren eskutalekutik. Gure aita baina, ez zuen nahi gu itsas gizon izaterik. Estudiatu eta lehorrean lana aurkitu, hori zen gure egin beharra. Eta horrela, laune barrabetatik ni neu naiz herrian bizi den bakarra. Aitaren eta amaren parteko aitonak eta osabak ia denak izan ziren itsasoko jentea. Baina lehengusuen artean, bat bakarrak hautatu zuen itsasoa, Iñakik. Lehengusua gizon izila da, arrantzale gehiena bezala, eta begirada lasaia du, iraileko itsasoaren urdina erakustera ematen duten begi hoietan. Gutxitan egiten du berba, baina egiten duenean, perlak ateratzen zaizkio ahotik.